Master System B. Zure bideokonsola dardarazko erritmoa jartzeko zure emozioetan. Akzio gehiago. Harrigarrizko abenturez gozatzeko. Joku gehiago. Orduak eta orduak emateko topera. Dibertsio gehiago. Eta orain Master System B zure lehendabiziko Sega 8.750 pesetatik hasita gehi bez. Kaixo lagunok, Segak zuen gaurko bidai galaktikoa eskaintzen dizue. Soni, bai. goratzen duzu gurekin bizi izan zen Wipitarrura. Bai, nola izena zuen, kiwi ero, berdea zen bai, kiwi. Ez uste dut, Wipi zuela izan, uste dut, Wipi, egia, eta ze goaikarria zen, Gogaikarria eta alferra. Bai. Ure lanean ikustea, zulo beltz batetik irteatea baino zailagoa zen. Bai, horixe, horrek jolastea besterik ez zuen pentsatzen, jolastea bakarrik. Hoxe, jolastu eta jolastu hori bai. Eskerrak zuz, Sonik, hain fina izanik, lanean hasi zinen. Bai. Wepiri, jolasa berez zegoela esatera etorrenez, baina lo dagoenez, utzi egingo dut. Basatozten nirekin, ale. A ber, ez da Josu? Ba, ez doala. Segi, hemen aurrerantza. A ber. Hori da. Segi, Hoi ba, hauek animorik ez dala. Josu! Hore! Venga, Josu! Hala gora behitu, beto handiko, beto